Txina zaharreko ipuina. Pazientzia. Herriska batean, Kingai lurraldean, agintari berria hautatu zuten aurrekoa zahartu egin zelata. Agintari zaharrak ohi bezala, bere aholkutxoa eman zion berriari. Hartzak pazientzia. Berriak baietz erantzun zion. Handik hilabetera, plaza nagusian egin zuten elkarrekin topo, eta agindu bera eman zion zaharrak gazteari. Hartzak pazientzia. Eta honekari erantzun bera. Handik hilabetera, azokan egin zuten topo, eta agindu bera eman zion zaharrak gazteari, eta honekari erantzun bera. Handik hilabetera, herriko areto nagusia jendez lepo zegoela, elkarrekin egin zuten topo. Zaharra, hasi da ahoa zabaltzen zerbait esateko, baina gazteak eten egin dio hizketa saioa oihuka. Badakit zer esango didazun. Jende guztiak burua giratu du oihuka zeinari den jakiteko. Orduan zaharrak, ikusten duk, esan zion gozo eta leun. Ai, oraindik ere ez duk ikasi pazientzia hartzen.